Egunon, mai gainean Eusko Jaurlaritzak jarri duena da Thatcherismo hutsa. Margaret Thatcher guztiok ezagutzen dugu. Guztiok dakigu Inglaterran zer egin zuen. Lehendakari, langileon ordezkaritza langileok aukeratzen dugu. Ez Eusko Jaurlaritza, ez da Confebask ere. Hori da demokrazia. Hori da demokrazia esparru sindikalean. Zer egin du Eusko Jaurlaritzak? Esan dio Confebaski. Ordezkaritzaren artean aukeratu zuk nahi duzuna. Berdin da 105, 120, 155, 140. Berdin da. Aukeratu nahi duzuna, eta egi ezazu lan baldintzekin nahi duzuna ere. Onartezina, guztiz antidemokratikoa. Guztiz antidemokratikoa. Eusko Jaurlaritza honek defendatzen du erabakitzogo eskubidea. Confebaskena. Ez langileona. Ez du errespetatzen gehiengo sindikala. Eta hori egiten ez da posible eraikitzea gizarte orekatu bat. Zertarako egin duten akordioa. Aldarrikapenak esparru sindikal eta sozialean neutralizatzeko. Enpresarioei dena emateko. Prekarietatea esparru publikoan eta pribatuan areagotzeko. Desberdintasun sozialak handitzeko. Eta agenda partekatu batean, gobernu eta patronala, sindikalismo erreibindikatiboa albo batean usteko. Ez dute oztoporik nahi. Ez dute sindikalismo sendorik nahi. Confebask saiatu zen Ela eta Labekin amaitzen. Ez zuen lortu. Pozik egongo da Confebask, Urkulluk egin duenarekin. Thatcherismo hutsa, lehendakari. Thatcherismo hutsa. Baina ez duzue lortuko.